Gazteak euskara eta teknologia berriak sarean euskaraz estrategikoaren ardatzak dira. Nafarroako gobernuak 2017an martxan jarri zuen programa honen helburu nagusia euskarazko kultura digitala sustatu eta ezagutaraztea da. 5 urte hauetan 25 ikastetxek eta 15-16 urteko 3781 ikaslek parte hartu dute. Aurten, 6. edizioan, 1350 ikaslek eta 17 ikastetxek parte hartuko dute. Iruñeko Baluarte jauregian sortu eta urtez urte Nafarroako bazter guztietara hedatu da. Jaialdi giroko jardunaldia edota jardunaldi edukiak dituen jaialdia dugu. Zeinean gazteek teknologia berriez euskaraz gozatu, euskarazko lanabes zein egitasmo digitalak ezagutu eta euskaraz ongi pasatzeko aukera duten. Lantegi teknologiko praktikoak, bideomapping, errealitate virtuala, musika sortzeko aplikazioak, robotika, 3D inpresioa, Raspberry Pi, App Inventor, memeak eta argazkilaritza sakeleko telefonoarekin. Hitzaldi labur, dinamiko eta parte hartzaileak teknologia berrien erabilera egokia sustatuz. Sarean pribatutasuna bermatzeko eta sarearen bidezko harremanetan zaintzaren ikuspegia txertatzeko. Ez eman minik, ez minik hartu. Edizio berri bakoitzean formula eta bide berriak urratzen dira etengabe. Pandemiaren erronkak kanal eta formatu berriak lantzen irakatsi digu. Sarean euskaraz ez da jada goiz bateko kontua. Bizipena denboran luzatu eta ikasgeletara zabaltzen ari delarik. Moodle online plataforma librearen bidez lantegien bideo tutorialak aurreratzen eta Iruñerritik urrun dauden ikastetxeetara lantegi praktikoak gerturatzen. Gero eta praktikoago bilakatzen ari da eta gamifikazioaren bidez are divertigarriagoa. 2019an, bigarren lan ildo osagarri bat jarri zen martxan, IKT lantegi programa, Nafarroako hainbat herritako gaztegune, kulturetxe edo liburutegitan. 3 urtetan, Nafarroa osoko 26 herritan, 70 ikastaro antolatu dira 1127 ikaslerentzat. Sarean euskaraz, 5 urtez etengabean egindako lanarekin euskarazko IKTen erreferentziazko programa bilakatzen ari da. Gaur egun, teknologia berrien aro honetan, gure hizkuntzak etorkizun bizia eduki dezan, ezinbesteko elementu bihurtu da gazteen trebakuntza kultura digitalean. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.